Ze desberdintasun dago pirata eta kortsarioen artean, piratak lehenik eta behin? Pirata azkenean utxutxean ziren itsas lapurrak. Bere kasa biltzen zirenak eta inori kaso inoren mende zeudenak. Eta kortsarioak orduan zer dira? Korsarioa estatuekin eta nazioekin zer ikusi dauka. Errege bakoitzak jartzen zizkion, bere mendekoei, bere marinelei eta horrela, nolabait baldintza bat. Nahi bat zuten, itsas pirata gizaoantzekoak, korsarioak, izan behar zutena erregearen baimenakin, hau da, patente de korso famatua dena. Patente de korso, papela ematen zizkien gainera, eta paper horiekin agertzen ziren, eta itsasoa jote ziren. Orduan, pirata instituzionalizatuak izan daitezke? Bai, hori da. Beti pentsatzen dugu, Jamaika inguruan ibilitako piratak eta horiek zirala nolabait ereduak. Ez hainbeste. Hemen ere baziren piratak, txikiak, batez ere Erdi Aroan. Hain zuzen ere, zentzu horretan galdetu nahi nizun, hemengo piratak, euskal piratak, ze garaikoak dira? Bueno, lehenbiziko berriak dira 14. Mendeen hasierakoa, 1304 inguruko agertapenak edo dokumentazioa dago. Nolakoak ziren euskal piratak? Bazuten bereiztasunik? Euskaldunak oso sartuta zeuden Atlantikoan eta Kantaurikoetan eta abilak ziren, zer oso ausarta zirelako arrantzara joeten edo garraiorako. Eta untzi horietan ze eskifaia joaten zen, ze tripulazio, zenbat lagun joaten ziren untzi horietan? Itxasontzia txikia ziren. Bai. Orduan, merkataritza eraman beharrean, burnia eraman beharrean, armak eraman beharrean, eramaten zuten jendea. Jente ahalik eta gehien eraso egiteko. Igual 30-35 izango ziren, gehiegi merkataritza baterako. Kasi hemen Donostiako abordatzean gertatzen denaren antzeko zerbait, jende gehiegi untzi txikietan. Badute inolako loturarik bi horiek, ez dakit Donostiako abordatzeak eta hemengo pirata eta korsarioek eta badute loturarik? Dira, hemen gauza dago, Donostian nolabait korsarioak eta oso importanteak izan ziren. Nik uste dut hor, belaunaldi, korsarioak izandakoak eta beren ohitura zen, tabernatan eta horrela, edo etxean kontatzea beren heroizidadeak, nolakoak. Eta hori, belaunaldi etorri da gaur eguneraino. Errentagarria altzen kortsarioentzat bere lanbidea? Bueno, errentagarria bai, baina oso arriskutsua ere bai. Emaitza onak batzen bat diuzte, diru piletxo bat egiten dute. Eta batez ere, korsarioen buruak, hemen adibidez Donostiko alkateak, Hondarribiko alkateak eta ziren, horren buru bezala, baina horregatik ziren nolabait bere herrien defendatzaile bezala. Ez ziren edozein, herriak eta korsarioak batuta zeuden, interes berdinak zeuzkatelako.